surfing now, everybody's learning how. Come on a safari with me. Come on a safari with me. Early in the morning we'll be starting out. Some honeys will be coming. Bueno, Aritz, Arratsaldeon. Nik pixka kikiluta etorri naiz. Erraxa alda surfa olatuak hartzea edo? Bai, motel, bai. Nahi zu probatu? Bai. Hausartuko zea? Bueno. Yes, I'm gonna take you surfing with me for one alone surf, baby. Lehenengo klasean edo lehenengo unian, batez ere teorikoki, ez? Eta gero ondarran, edo ondartzan, zutik jartzen, ez? Osea, lurra finkoan, lehenengo zutik jartzen, gero uretan, erreza egiteko. Bueno, Aritz, ikusten net, ja bustita zaudea, ni ja aldatu naiz, eta bueno, ureta, ezta? Venga, gozen. Bueno, Oker, ala ere onartu beharra dago, zutikan baino, hobeto ibili laxera lauenketan. Txakur profesionala du. Bai, gaina, berez txakurran eri surf egiten erakutsi zian. Bai? Hain trebea alda tabla gainean? Bai, oso trebea. Hemendikan, ume guztioi animatu nahi zintuzkete surfean aritzea. Bai, akelarrea sari gara, eta gaur milaka urteren ostean, akelarreko deabrua kalera atera da. Apa, beru, ikusi alezu zu festa? Bai. Bai, eta gustatu zaizu? Bai. Beldurra saldizu eman? Ez. Beldurra asko. Eta zuak esaldizu erre? Ez. Ez, eta zuri ez da? Ez, baina beto kanpotik ikusteko ez. Bueno, ze iruditu zaizu? Polita. Polita? Eta nunik ateratzen da zua? Murni batzutatik. Zuziri batzutatik eta zu asko atera data. Eta kerre zer adierazi nahi izan digute? Akelarre bat. Sorgien eta akerren arteko... Festa bat. Nahi duzuenean, akelarre bat egin dezakegu. Akelarreko deabruarekin, eta zurekin, Oker. Hori bai, zuarekin, kontuz. Kolonia ote da, arropa kaso, itxura aldatu behar dut. Jende asko animatzen alda itxura aldaketa hau egitera edo gorputza margotzera. Ba ez, normalean ez. Gehienetan egiten dugu desfiletarako. Eta zer margotzen duzute gehien bat? Normalean animaliak edo paisaiak edo arropa. Esan dizu pena ematen hainbeste denbora igar ondoren gorputz guztia margotzen dutxa simple baten gaitik dena kentzea. Bai, pena ematen du, baina hau da politena, egitea. Horrela bai, txundituta utziko ditut. Kaixo, neskak. Golfo. Magia egin dezaketela? Eta egan egin dezaket? Baina, ja? Tresnak behar ditu dela. Ea ze tresna aurkitzen du da. Azkenean, aurkitu dut. Harry Potter. Denetari dago. Trena, gaztelua, ganbara. Baina hori bai, eskulanak egiteko primeran. Baina magia egiteko
bideoa ere badago, bideo jokoa, Harry Potterren kromoen albuma, eta ikusten duzuen gauza guzti hauek. Harry Potterren espata, soinu eta guzti, Harry Potterren puzzlea, eta orokorrean panpin pila bat. Baina, ara, hemen dago nik behar dudana. Erratza, eta Harry Potterren antz gehiago edukitzeko, txapela. Eta hau guztia, magia egiteko. Arre! Txaldeon. Apa! Txaldeon. Arratzaldeon. Hermoz. Ondo. ¿Qué va? Sí. ¿Qué va? Ion, metas joan pintor egin ari gotzen ez du bai beharko, ez? Alatu gozuretik izango, dut. Jesus. Ja, pañazio! Hori da indarra hori! Jon gizagoak arkanuxo bat zirudien, goxen moduan. Han, egin behar daizu, Han! Txuleta! Errespetu pixka bat, Jon gaixua, nahikoa egin du berak, Eta hori bai, baina barregarri geratu da. Ea, Jon, ea nola moldatzen zaren harri altxatzen, sartu bideoa! Hola, ondo! Aki, hola osoki. Bueno, Iaxo, te antzi honoren, zer egin beharra da gau? Bueno, lehenbiziko gauze, pixatu behar dago importantea. 23 kilo. Zenbat, bazkaldu gero, ze martxa dago. Harri handi jasotzeko, norbera karga handi behar du, ez? Nik 130 kilo inguru naiz. Eta hori da, ez? Ez dauzo sekulik utziko harri handi jasotzen jun gizon maratonia noan kortutzekin, ez? Joe! Gogorra, marka gehiena bezala ez, kosta ikindarri sartzea behin sartuteko, ja nahiko alasaitzen za, baina momentu izan da, dena dode zuri behide eta arreri sartu berren momentu hori ez zailena. Ik entrenatzaileen onagak, ez da? Atxe ez. Baina alare, askok esan du, atxe dakuzu entrenatzailea eta hori suertea da, baina, hemen entrenatzaile hona izan dara, ara norberak egin behar du ez, da orduan, entrenatzaile hona eukitzea, puntu batzutie, baina alare, entrenatzen da egunero gimnasioan, norberak egin behar du ez. Zeinek ire harri jasotzaileri gustukoena, edo oberena? Netzat hobena atxe ez, oso umetatik antxenik atxei behide eta bai bi eskukin, esku batekin, borobilekin, lan luz eta deneta oso ongin moldatzen zen da, netzat atxe harri jasotzaile hobena. Oitek, kruz eskuntak iratzen jo bat, denak, Hola. Bota. Jesus!